ez dut esango esaten badizuet, ikaratuta ere banagoela, 14.000 pertsonekin betetzea zelezko erronka da niretzat, ez delako errezagoa irudituko litzaik izango zelako niretzat Lasarte betetzea 14.000 pertsonekin, eta Lasarten zehar egitea olako festa erraldoi bat. Bek berez edukiontzi huts bat da, gradekin eta horreri ematea poetika, ematea emozioa, ematea bizipoza, erronka bideagoa iruditu zait, baina aurrera egingo dut eta aurrera egingo dudala esan diet, eta orain, pixka bat jaloa kentzen ari zaizkit, baina hor berak dena kontatu du, ikuskizuna berez nigana josutenean esan ziaten behitu, 20 urte dira maite zaitut kantua sortu zena, eta maite zaitut esan nahi diegu paiasoei, gure paiasoei. Eta hori ze izan zen, edo izan da abia puntua, hortik aurrera hasteko pixka bat imaginarioa lantzen eta ideia bati forma ematen. Berak esan duen bezala, ikuskizun disiplina anitzekoa izango da, eta motorra noski musika. Zergatik, gure imaginarioan, gure memorian, denok, berak esan duen bezala, dauzkagulako beraien kantua. Noski, nik anerekin hasi nintzanean anerekin hasi nintzanean 500 kantu, zeudela esan zidan. Eta orduan esan dut nondik hasiko gara. Eta bai eskatu nien beraiei egiteko olako lehendabiziko filtro bat, eta geratu ziren 30 bat kantu, eta hortik aukeratu ditugu 10 kantu gehi maite zaitut kantua. Eta horiek izango dira pixka bat aria, ikuskizunari dramaturgia baten bidez emateko zentzu bat edo bide bat, non herriak eukiko duen aukera eskertza hori edo maite zaitut hori esateko. Zein da pixka bat ezberdintasuna kasu honetan? Eurak paiasoak berak esan bezala dute ikusle izango dira eta herria izango da, ordezkatua egongo da, bihurtuko dena aktore edo behintzat eszenatokian arituko dana beraiei ikuskizun bat eskaintzen esker honekoa. Ikuskizuna hitza esaten dudanean batutan saia da, ez? Zer da ikuskizun bat. Niretzako da topagunea, eta topagunea beken izango da oraingoan, eta disiplina anitzeko ikuskizuna izateak dakar artista asko, arlo askotakoak egongo direla eta guzti horiei, bakoitzak aukiko du bere partetxoa eta gaiak ere hainbat ukituko dira. Kantuen bidez joango gara pixka bat beraiek urte guzti hauetan egin duten ibilbide hasi ziren euskararen arloan, baina gero arlo guzti hori dena zabaldu da, ez? Eta kantatu diote bizitzari, heriotzari, kantatu diote migrazioari, arlo sozial guztiei, eta guk ere saiatuko gara bide horretan adierazpen guzti horiek ere azaltzea. Eta horretan ari gara, Xabi Zabala izango da bera, azken urte guzti hauetan beraien musikak egin dituenak, eta bera izango da ere musika musika hauek batzuk nik atzo bildu nintzen berarekin, lehenengoko aldiz, eta zanion hainbat adaptazio egin behar dituzu. Kantu asko beraiek abestutakoak izan dira, beste batzuk ez, oraingoan behar bada umen abez batek abestuko du kantu bat zehazki, ze hori interesatzen zaigu, edo beste jente batek, eta gero aparte ikuskizunari hildoa emateko ere kantu horiek erabiliko dira adaptazio txikiekin. Bera arduratuko da guztiaz, eta aparte eszenatokian ere egongo da. Eta eszenatokian alde batetik egongo da oinarri modura musika pixka bat hori guzti hori sortzeko eta jotzeko arizko talde bat, eta beste aldetik konbo bat edo bateria, bajua, gitarra olako beste talde bat, horiek izango dira gure oinarriak
baina bueno, kantariak eta aktoreak eta dantzariak milaka. Zein da hemen nire erronka nagusia beken egitean, eta da, publikoa 14.000 horiek banatuta egongo dirala, batzuk eserita egon beharko dute derrigorrez, eta beste batzuk pistan, baina pistan zutik nire helburua hasieratik izan delako plaza bihurtzea. Imaginatuz, Lasarten gaudela eta plazan gaudela. Orduan, hori da pixka bat erronka nagusia, ordu eta bestakit 20 minutu edo iraungo duen horretan, modu batera eserita dagoenak ere enbidia sentitzeko eta esateko ze pena enagoela pistan. Pistan dagoena ere zutik dago eta bestea eserita dago. Orduan, batak bestearen enbidia ez izateko, oreka bilatzen saiatuko gara eta pistan bertan ere gauzak gertatzea, ez bakarrik eszenatokietan, noski pantaila handiak egongo dira, itzela dalako bek, baina aldi berean gertutasun hori ere lantzea garrantzitsua izango da guretzat. Hainbat testo egongo dira, relatuak, hortaz noski han izango da gidari eta idazle eta naiz eta beste batzuk ere behar gara egon. Eta, orain dena kontatu dela eta han eri pasatuko diotitza. Gidoilari lanak egingo ditudanez, gaurko ere berotzen hasteko testu labur bat prestatu dut eta irakurri egingo dizuet zuzenean. Nola bihurtzen da pasioa gidoi? Nola maitasuna festa erraldoi, haragizko eskertza, herri omenaldi? Ezinezkoa da, badakigu. Beraiek ere bazekiten ezinezkoa zela eta egin zuten. Egin egiten dute oraindik ere. Lasarte horian jaio nintzen zortez. Paiazo sudurgorriak jaio eta 5 urtera. Are zorte handiagoz. Euskal Herriari eta munduari begiratzeko modu bat jaso nuen oinordetzan. Soinu banda zabal-zabal bat eta bizi osorako talaia bat. Irriari, kulturari eta sormenari begiratzekoa. Eta hala bihurtu nintzen paiazoen ume. Eta hala bihurtu nintzen sortzaile. Egun euskaraz idazten, abesten, marrazten, dantzatzen, antzezten dugun beste hainbat eta hainbat bezala. Erditze oste bete-betean, kartoizko kaxa handi bat iritsi zen gure etxera. Musu goxoz beteta zetorren. Kutsi-kutsi marilutxiz, ilargiz, ametxez, abestiz, jolasez, ipuinez, irudimenez, abenturaz eta arnasez. Munduari begiratzeko talaia bat, oinordezan. Nola bihurtzen da pasioa gidoi? Nola maitasuna festa erraldoi, haragizko eskertza herri omenaldi? Ezinezkoa da, badakigu, baina egingo dugu. Eta gaurkoa izteko nereari emango diotitza. Baina bai argitu nahiko nuke sarreren kontua. Maite zaitut festa erraldoirako sarrerak, ostiral honetan, alegia azaroaren 29an, goizeko 11etan, jarriko dira salgai online, nik ere maite zaitut.eus, berriro esango du ezpada, nik ere maite zaitut.eus atarian. Sarrera fisiko batzuk ere salgai jarriko ditugu, Durangoko azokan, ate joka duguna, hainbat postutan egongo dira bertan salgai. Prezioa, onlineen izango da 15 euro gehi kudeak eta gastuak eta Durangoko azokan 15 euro. Bai, agurtzanek esan duen bezala, sarrerak izango dira bai pistan eta baita armaietan ere bai, zutik edo eserita gozatzeko. Eta espero dugu han elkar ikustea. Izan ere, paiazoek mundu koloretsua sortu dute. Koloretako amets bat egunero, kantuetan, ikuskizunetan, gure aurrak dantzan ikusten ditugunean eta aur ginenak ere dantzan jartzen gaituztenean, esna bizi dugun koloretako amets horretan. Eta zintzoak eta bihurriak, txintxurriak izaten ere irakatsi digutenez, emanaldi honetan buelta emango diogu kontuari
haiek jarriko ditugu jasotzera. Eta, bueno, maite ditugu, maite zaituzte zuek ere bai, hemen zaudeten guztiok, eta horregatik orain herri argazki bat egingo dugu hemen plazan, eta ondoren, Amagoiak esan duen bezala, pila-pila, patata tortilla jango dugu hementxe, eta jarraituko dugu maitasunaren festa erraldoi honetan. Bai, eskerrik asko guztiei.